Aseko gara 6.ko motzetik? 6.ko motz... Ah, ez hori izan, 6. Errimak, doinuak, oinak, puntuak... Puntuak eta puntua? Puntu morea. 6.ko motzean, Joanes Alabak Aitor Amari lerro artean zer eskatzen zion, galdegin zion. Amak ez galderekin erantzun, gauza bakarra nahi dut, Joanes, ulertu, nazazun. Baina, Aitor eta Joanes, ez dira aita semeak. Ez. Ah. Hor, ama semeak. Bertsoa kantatzera usartzen ezten ikasleak ere, beti onena pentsatzen duela, baina ez duela sekula esaten kantatu zuen gero Aitorrek. Tira egin nahiko liokela, baina ez zuela behartu nahi. Nintzen onena. Pentsatu, onenak ni pentsatu nituen. Umetan? Bai. Gautzi, no. Neskatzen jalako? Karo. Ni antzerk dinator, ezakit. Nereari kolpe asko eman dizkio patuak bizitzan. Eta badaki, kide ona izan eztenak ezin duela, aita ona izan. Norbaitek esan behartzun, altuan. Alaiak bigarren lehen aldi bat izan zuen neska batekin. Orduan, zer da, desbiana? Desbiana? Bai, gure amonakola esatezun. Muxurik muxu hasi zen Espainien luntxa eta zertan mugatu plazera bihurtzeraino kamutxa elean itzatenean gure gorputzen arteko hizkuntza. Zoragarri, zoragarri, ez egite egia doge zurra zan, nire eretzat egia izan zan, eta mirari, tardatzen aizea. Zertako? Bueno, desbian, desbiatzeko. Ah, ja, eskeni eteruan azta. Desgarra, batek esan zian, eh? Ez nakala Nikola lesbian aurpegia handia. Zue jarriko jatzute? Bai, ni pasago zaitut potxokatik tximiletara. Ba, bakero itzen godeu. Bale. Maialenek isilkako protesta bat dateke edukatzea, arrisku den gizonari sarrera bat ukatzea. Txain. Ze. Dateke. Dateke Pokemon bada, eh? Eta gu bagoi horretatik poltsa hortzabar dunez pozik atera gara. Opa, Maialen. Opa. Sustrai agilaria zen Bogotan eta Jose zaintzen duena Europan arrazismoa tarteko. Bera Jose zaintzeko beti hor, baina beretzat ez dago inor. Ba ote dago boteretikan libratzen den maitasunik. Maialen ere beste etxeetan zerbitzari, bere lanaz arro bai baina pobre, gizarte zikin honi itxura honela txukuntzen zaio. Eta guain, serio, nire kezka nagusia. Joen nik beste kezka bat, eh? Maialenek zer du, rumba edo aspiradora? Ez dakit, baina saioa bukatu ondoren ez rumba eta ez aspiradora, etzan nahikoa. Ohartu zinaten silak jaso ondoren ez dakitan zeundeten. Maialenen bertsoak ilazutik hola txalotu arren, gero beran ze zerrikeri utzi genuen? Ba hor, bota dut. Bainatik ere badaki irripar batek zenbat balio duen aula eta olio guztia deitzen dizutenean. Haundiak ez baitira haundi txikiak biltzen bagara. Mutildenek ez dute zertan futbolean onak izan behar, ira Messi. Nereak umetan ez zituen ondo bereizten ukitua eta erasoa, baina barruan urputzu beltz bat izan du ondo jasoa. Eta horregatik, bilakatu zitzaion amets gaizto bere osabaren altzoa. Jo, eta ze polita izan zen gainera, ez da? Jo. Ni beti pentsatu, eskerrak emakumeak ari zeratela holtzan bertxotan, zeren gai hauek atera egin behar dira. Eta dira oso deserosoak, baina atera egin behar dira, eta nik asko eskertu nu. Zeren zoritxarrez, ez digu hain urrutitik hartzen asuntoak. Baina ez zaizu irutzen batzun ustez ja beti kontu igualak ingatu zela eta ja enpatxatuta gainezka. Ez. Hontaz ere, hitz egin behar da. Ametxek irudi erromantikoen presioen bortitza ekarri zuen kantura aita izan nahi ezak eraginda. Bukaeran, ez zegoen B planik. Ez, A plana bakarrik zegoen, Maialenek irabaztea. Ez zegoen B planik, umearen gandik ikastea baita aukera bakarra. Behin alabak, ikimilikiliklip, aita ni mutiko baten naiz.
eta amets, isilik. Bueno, ezun zehaztu ume bazenik, ez da ere. Igual ikimilikiliklik horrekin bai, magiarekin bai, denoi etorretzitzaigula ume baten imaginarioa, baina ezun zehaztu eta transizioare egin zenezake hogeita bost, berrogeita hamar edo dena delako adinarekin. Orduan, niri gustatu zitzaidan ez zehazte horrek. Eta hor botatzen, gure inguruan botazan refleksioa. Arra. Eta amaieran Aitorrek amari egindako aitortza euskaraz jakin ezarren bere eskutik eraman zuelako bertso eskolara. Jon Maiak aspaldi esan zuen, ez direla zortzi abizenak euskaldunak izan behar, ni bezala, ba, bertxetan egiteko. Nik zortziak baituta ez bertxetan egiten. Baita ere, berta daiteke. Izan ere, ametxek dioen moduan euskaldun bat sor daiteke Zumaian goiatzen, Konakren edo Lapazen. Oi hartzunen, bai. Ta Donostin. Berez behar izan bila honakoa. Nire azkaren ez den ezerra epatu pultxeran, ha? Ah, ja. Baina ez ez duken dugu, zer egin egin dugu. Ez. Beste lagurtian? Egon naiz, Beste lagurtian? A ber, zeretu ba naiz, baina... Beste gauza, neskak, ez diatzute abisatu berdin jantzit etortzeko, konjuntatuta behintzat. Eske gu gatxe hon monokromo. Bai. Karneta kontua esplikatuko izu. Ja, bale, bale. Baula bukatuko dugu, ez? Bai, oso man. Oso man. Ni kafe bat.